Zabalasa! Kaixo lagunok, gaur gabonak hurbil ditugunez gero, gure zuhaitza apainduko dugu. Horretarako, lehenengo eta behin, argiak jarriko ditugu. Gu, zuhaitz txiki honentzako, argi hauek ditugu. A ber, jarriko dugu. Behetik, gorantza. Prest, hemen ditugu gure argiak. Gero, iluntzen denean, piztuta ikusiko dituzue. Jarraituko dugu gure zuhaitza apaintzeko, gauza gehiago jarri behar dizkiogu, ezta? Bakarrik argiak ez oso triste dagoela. Orduan hartuko dugu hemen dugun kutsatxo berezia. Eta zerrukiko dugu kutsa honen barruan. Zabalduko dugu. Hala! Zuhaitza apaintzeko gauza ezberdinak, bai? Hemen dugu forma ezberdinetako apaingarriak. Beste egunean abenduko egutegian eduki genune olentzeroa. Eta apaingarri ezberdinak, ezta? Bueno, hasiko gara lehenengo eta behin forma hauekin. Zein dezakegu honekin, aber zer dugun hemen. Hemen ditugu zuhaitz berde eta gorriak. Eta hemen ditugu izar gorriak eta txuriak. Bale, a ber, orentzero hau utxiko dugu hemendik, momentuz, gero eskeiko zaitugu, Hemen dugu izar handiak, txuriak eta gorriak, eta izar txikiagoak, txuriak eta gorriak. Oso, eta hemen zuhaitz berdeak eta zuhaitz gorriak. Baina hauek ez dauzkate eskeitzeko zebez. Zein dezakegu honekin? Badaki, girlandak egingo ditugu, bai? Gure zuhaitza apaintzeko. Erakutsiko dizuegu nola. Izarrekin hasiko gara. Izarrak. Ditugu nahi dugun moduan, bai? Katea egiteko kokatuko ditugu. Adibidez, txuria gorria, gorria, txuria. Prest, hemen dugu gure katea. Hauek dira sartuko ditugun izarrak, lehenengo hemendik, hauek, eta gero beko hauek, bai? Horretarako behar ditugu artaziak, orratza eta haria. Hau da behar dugun materiala, bai? Hari bat, guk hartu dugu urre koloreko haria, orratza, gu orratza handi bat aukeratu dugu, eta artaziak. Prest, haria orratzatik pasata, eta hasiko gara gure izarrekin. Lehenengo gorria, txuria, gorria, eta holan jarraituko dugu danak sartu arte. Izar guztiak harian sartu ditugu, pixkat sakabanatzen ditugu, eta gure girlanda zuhaitzan kokatzeko prest dago. Korapilo batzuk emoten ditugu ertzetan, eta bukatu dugu. Artaziak hartzen ditugu, korapio egiten dugu, borobiltzo bat, bai? Borobila eta haria atzetik aurrera, korapioa. Berriro borobila, haria atzetik aurrera. Holan egiten dugu korapio bat, beste ertzartuko dugu. Borobila, haria atzetik aurrera. Borobila, lortzen dugu korapioarekin, bitxo. Izarra, ja, ez da joaten, ezta? Hona hemen, gure girnalda. Ikusten duzu, ze polita, Izar txuriak eta gorriekin eginda. Orduen, orain,
zuhaitzan kokatuko dugu, gure zuhaitza apaintzeko. Nola egiteko. Hemendik, gorantza goaz, adarrak. Holan adibidez, bai? Ondino nik uste pixka triste dagoela gure zuhaitza orduan. Lehen esan dugun zuhaitz berde eta gorriekin beste girnalda bat egingo dugu. Hemen ditugu. Gure zuhaitz gorriak eta berdeak. Ia zer dugun hemen. Batzuk berdeak eta beste batzuk gorriak. Batzuk txikiagoak eta beste batzuk handiagoak, ezta? Orduan dugu berde handia, berde txikia, gorri handia eta gorri txikia. Izarrekin egin dugun moduan, gure hilara prestatuko dugu eta girlanda egingo dugu. Prest! Hona hemen gure zuhaitzen girlanda. Polita, ezta? Kokatuko dugu. Ze iruditzen gure girnaldak. Polita geratu dira, ezta? Orain apaingarriak eskeiko ditugu adarretatik, bai? Hasiko gara gure olentzeroarekin. Non jarriko dugu olentzero? Bean, erdian edo goian. Non gustatzen zaizue? Handia denez eta punta txikia nik uste dut erdian, adibidez, ondo polita geratuko zaigula. A ber, erdian kokatuta. Gustatzen zaizue, nola geratzen da, utxiko dugu hor? Bai, ezta? Polita hor. Baina, olentzero bakarrik ez dugu jarriko. Apaingarri gehiago jarriko ditugu. Hemen ditugu pillo, ezta? Bolak, elur panpinak, beste elur panpina, etxetxuak, kotxeak edo trenak, beste etxetxu bat, apaingarri asko ditugu hemen. Zuhaitza, gabonetako zuhaitza, pillo. Ze iruditzen? Polita geratu da gure zuhaitza, ezta? Bean, erdian eta goian apaingarria jarri ditugu. Baina orain, goian beste apaingarri bat jarriko dugu. Polita gusteko. Batzuk izarra jartzen dute goian, beste batzuk lacito, edo beste apaingarri bat. Gustatzen zaizue lagunok? Polita geratu zaigu, ezta? Orain, erakutsiko dizuegu gure zuhaitzaren alboan edo etxea apaintzeko nola egin dezakezuen etxean honelako elur bolak. Bai? Polita da, ezta? Gu egingo dugu gure elur bola gure olentzeroa erabilita. Bai? Erakutsiko dizuegu. Behar dugun materiala, hau da. Sartu nahi dugun panpina, gure kasuan olentzeroarekin egingo dugu. Poto bat, tapaduna, noski. Eta guk erabiliko dugu kokoa. Bai? Kokoa botako diogu urari. Orduan, ura, kokoa, olentzero, potoa eta gu hartu dugu apaingarri gehiago, gero potoa kanpotik apaintzeko. Orain ikusiko duzu. Lehenengo eta behin egingo duguna da tapan, olentzero, itxatzi, bale? Ikusten duzuenez, olentzero itxatzita dugu ja. Esku goial bat jarriko dugu azpian. Eta urez beteko dugu goraino, bai? Gero, olentzero sartzerakoan kanporatuko da, baina holan ikusten dugu dana urez beteta dagoela. Kokoa botatzen dugu,
dituzue. Orain erakutsiko dizuet, sartzen dugu lentzero. Gogor izten dugu eta buelta moten diogu. Ze polita, gure ur bola. Orain, apainduko dugu lazito batekin eta lehen esandako apaingarrikin. Hauek hemen goian itxasiko ditugu. Ointxe erakutsiko dizuegu. Lazitoa behan jarri diogu, goian apaingarri batzuk koko gehiagorekin elur moduan, eta lehen erakutsi dizuegun moduan, barruan kokoa dauka, elur bola eginez. Ikusten duzu hor barruen olentzero, ez da? Ze polita geratu zaigun. Orain erakutsiko dizuegu hasieran jarri ditugun argi horiek nola ikusten diren, bai? Gaua egin zaigu eta argiak piztuko ditugu. Beno lagunok, gaua denean, holan ikusiko dugu gure zuhaitza, ezta? Argiak piztuta, kandela baita eta polita dana. Ze iruditzen? Batzuk zuen zuhaitzen argazkiak bidali dizkiguzue. Orain erakutsiko dizkizuegu. Eta bidali ez dituzuenok, bidali nahi baduzu eta hurrengo urteko bideoan jarriko ditugu. Eskerrik asko, Jone, Amama Antonia, Ane, Arkaitz, Alaia, Leire, Marifi, Asier, Aitite Josu eta Usueri haien zuhaitzak bidaltzagatik. Mila esker! Bueno lagunok, gure zuhaitza eta gure lagunen zuhaitzak gustatu bazaizkizue, badakizue jarraitu Kabalasako bideoak. Agur!